Jarraian, datorren ostegunean, gure taldeak defendatuko dituen proposamenak zehaztuko dizkizuegu. Guztira, lau proposamen propio eta bateratu bat aurkeztu ditugu. Hauen helburua, Bilbo hiri jasangarriago bat egitea delarik, non giza eskubideak lehentasuna duten eta non gazteen beharrak asetzen diren iraganeko belaunaldien memoria astu barik. Ildo horri helduz, itsasadarreko iraganeko portu jarduera babestu desala eskatuko diogu udal gobernuari. Hainbat administrazio publikoek enpresa proiektu jakin batzuk garatzeko itsasadarraren ertzak erabiltzeko baimenak eman dituzte eta horrek kezkatzen gaitu. Proiektu horien artean Astillero Euskalduna jatetzearen terraza edota Bilboko Itsas Museoaren parean eraiki nahi den haize tunela daude. Proiektu horien ezarpenak, eraldaketa sakon bat eragingo duela uste dugu eta baita iraganean portu erabilerarekin lotuta egon ziren ondare elementuen desagerpena ere. Horrek guztiak agerian uzten du elementu horien babes juridiko eta ondare babesa urria dela. Horregatik, udalberritik itsasadarreko ertzetan historikoki garatu izan den jardueraren memoria iraunarazteko neurriak har daitezela eskatzen diogu Bilboko udalari. Bestalde, eraginkortasun energetikoa sustatzeko neurriak eskatuko ditugu. Eraikinen, parke mugikorraren edota argistapen publikoko sarearen benetako egoera eta energiaren aurrezpenean eta eraginkortasunean dagoen hobekuntza potentziala ezagutzea ahalbidetuko duen azterlan zehatz bat egitea eskatzen du gure proposamenak. Hobekuntza hauek aurrera eramateko, udal gobernuari gogoraraziko diogu beharrezkoa dela Eusko Jaurlaritzari eta Bizkaiko Foru Aldundiari finantzaketarako fondo bat abian jartzea eskatzen. Agerikoa da, energiaren produkzioaren eta berotegi efektuko gazen isurketaren artean dagoen harreman estua. Aldaketa klimatikoaren eraginak eta ondorioak gehitzea dakarrelarik. Dudabarik, esan dezakegu, energia hoberena kontsumitzen ez den energia dela, eta hori izan beharko litzateke euskal energia politikaren oinarria. Horretarako, beharrezkoa da, hurbilen ditugun instituzioen konpromesua. Aurre egiteko daukagun moduaren araberakoa izango da neurri handi batean gure etorkizuna. Eslogan elektoralistetatik haratago doan benetako konpromesua hartzeko aukera du orain EAJak. Espero dugu aukera hau ez galtzea. Bestalde, osteguneko osoko bilkuran giza eskubideen Europako gutunari atxikitzea eskatuko diogu udalari ere. Brusela, Dublin, Erroma, Varsovia, Lisboa, Belgrado, Istanbul, Madrid, Barcelona, Donostia edo Gasteiz, giza eskubideen errespetua, babes eta bermea tokiko mailan sustatu nahi dituen gutun hori dagoeneko berretsi duten 400 hiri baino gehiagoren artean daude. Gure ustez, erabat bidezkoa da Bilbok giza eskubideen aldeko nazioarteko ekimen honekin bat egitea, arrazoi etikoak direla medio, eta hiriko alkatea den Juan Mari Aburtok saldu nahi duen ustezko balioen hiriarekin koherenteak izateko. Hirirako eskubidearen defentsarako gutuna sinatzea edo berrestea, argazki bat edota asmoen deklarazio soil bat baino askoz gehiago da. Izan ere, gutuna sinatzen duten hiriek, Europako gutunean biltzen diren printzipio, arau eta berme mekanismoak beren ordenamenduari erantzi beharko dizkiote. Gure azkenengo proposamen propioan, Bilboko barruti bakoitzeko gazte udal zentro bat sortzea eskatzen diogu gobernuari. Bilboko udaleko gazteria eta kirol sailak, beste sail batzuekin batera, gure hiriko gaztei hainbat gairi buruzko informazio eta aholkularitza zerbitzua eskaintzen badie ere, sail horretan zentralizatuta dagoen eta gazte askok ezagutzen ez duten zerbitzua dela eta askoz hobetu daitekeela uste dugu. Hurbiltasun fisikotik eskaini beharko litzatekeen aholkularitza eta informazio zerbitzu integralean datza gure proposamena, baita gazteek hainbat jarduera egiteko erabili ahal izango dituzten guneak eskaintzean ere. Bilboko gazteentzak erreferentziazko leku bihurtu daitezkelarik gazte udal zentro hauek.
Azkenik, EH Bildu eta Goazenekin batera, gazteguneen ereduak funtzio sozialari, auzoen arteko kohesioari, langileen eskubidei eta behar bezalako zerbitzuari eusteko beharrezkoak diren baldintzak bermatzea eskatuko diogu gobernuari. Besteak beste, funtsezkoa ikusten dugu gazteguneetarako kontratu berrirako baldintzetan bermatu desatela asteartetik larun batera irekita egongo direla gazteen beharrizanei erantzuteko. Horrez gain, egiten diren ekintza edo programa berriak gaur egun ematen den zerbitzuarekin eta ereduarekiko osagarria izatea eskatuko dugu. Gazteguneen lurralde egiturari eta funtzio sozialari eustea aldarrikatuko dugularik.